Eta kriedu eta kriada egoten zinen bitartean, bizimodua zer, familiagaz egiten zen duen, neurekaz ja, neurekaz egon, edo zelan... Horba zer zen duen Ama zapatutan, durura putu zan, zapatutan ama, kaminizkinan horretzen, da ama nos pasatan ama zein. Ama ikustu, gazte guztien ikustu barik, eta ama ikustu zapatuen, ama errekau gero porru egin ero putu zan. Zara, bai. Asi ikustuko dezitan, da Bai. Bai. Eta orduan etxera nos bueltaten zinen, urte osoan ezinen etxera bueltetan? Gabonetan. Gabonetan bai. Gabonetan, ustinez. Ustin egitzitea. Urrien honek, Bilbo mozik, urrien bestarra Bilbo behoaite, Donostia behoaite. Eta Gabonetan bueltaten zinenean, makailoa ekartzen zan etxera, ez da, edo? Makailoa, eta txokolatea. Eta txokolatea. Ara, bai txokolatea, goaz bazen nahi. Txokolatea, ontzien. Etxatortako dezita. Bai. Eta makailagoa zer, zeuek erosten zen duen, edo usabak emoten eban? Orduan hori izaten zen Gabonetako oparia. Makailagoa lepun hartute, etxatortako zen orduan, amate zintxa bataz makailagoa txoate lotute, lepun hartute, Sanboztutik, sanboztu horitzen. Sanboztutik, garean, gabien, lelego, anbierra dana gaine, zer guzti gaine, gabien apoiken itxa. Da bilamo nire, natiutate unien azea da. Orduan egun beterako baino, Gabon gauerako baino ezinen etorten. Pasaute, natiutatez, loiteko gara. Etxera berrezen bizkaldu, eta gero egon bertara, atzera. Orduan nati bitxete egunean bere hori familian egiten zen duen etxean. Bai. Eta danok alkartuten zinen, nebarrela guztik alkartuten zinen orduan. Danok alkartuten zinen.